dozu ezue korrika? Eta zer? Gero plazara etorria eta kilometro bat zainik behar zizen Eta zer pentsa usatzu zuri? Jende asko guen edo? Bai, Geixegi zeati ba? zatik jende asko guen eta korrika eta hola labartu ez. Noraino fango zinen bakorrikan? Eta zeatik dakotzu edanak kamiseta berdia? Ze, batek bakarrik? Ah, bale. Eta zerako zuen mozua margotuta? Ara, venga, oindela batera.